argiaren podcastak. Pinguinoa izatea, frakasatua izatea da. Iaia ia zerbait izatea, baina azkenean ez izatea. Hegaztiak dira, baina ez dute egan egiten. Hegazti izatearen onena galdu dute. Kasik ugaztunak dirudite eta ugaztuna izatea kaka bat da. Animalia eleganteena dira. Haien luma, haien kresta, kolore zuri beltza. Baina ez daukate elegantziaren ezaugarri garrantzitsuenetako bat. Ez dira finak. Dorpeak dira. Oso dorpeak. Eta dorpea izatea. Kaka Hori bai. Oso jatorrak dira mundu guztiaren zat, Eta hori ez da lortzen erraza. Kolektiboan bizi dira eta elkarri mimitoak egiten dizkiote hotza ari duenean. Hori ere ez da lortzen erraza. Identifikatuta sentitzen gara pinguinoekin, eta horregatik egingo dugu saio hau. Etzen ez gehiago behar. Amen. <risa> <Estetikas>. <risa> esan esan. Ah, esango eh. <laughs> ah, <Asi, asi hizo. risa> ez ez dela ikasi oraindik abestia, bueno, baina me flipa, bai, <laughs> bai bukaera bai. <laughs> bueno, eta sarrera honekin, eh, Kaixo Arratsaldeon, ikusten zure maiteok. Gaur eh pinguinei buruz hitze dugu. Bai, pinguinei buruz ez dugu eta horretarako ekarri dugu Euskal Herriko pinguinologo ezagunena eh Intelkain, ah, bai. Ni e, uste du dela momentu izan dugun gonbidatuetan ona etortzeko gogo gehien izan duena? Bai. Eske fana naiz. Zuen fana. Bueno, le lengo Kaixo Intza. Oni Kaixo. <laughs> Zer moduz? Oso ondo. Bai. Ondo. Ja, eh, er, ja, esango de, horrela esan, justifikatzen da, hobeto gero nola egongo nahi rasaka pixka batekin. Oso ondo egongo zara. Bai, osonde, eh, Ez, ez desu nabaritu? Ah. Enuen atzo arrotxan nabaritu. Ah. <laughs> ez desu nabaritu? <laughs> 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 ez aizu emestantzen batean, eh? Ja, <laughs> esaten dute arpegion eukitzen dutela. Ja, ondo zara. Edo beti txarra. Eso. Bueno, <laughs> vale. Onda astegea, eh? <laughs> bueno, aurpegi txarra daukazun lekuat. Gaur, egurra Zure wikipediarekin orkestuko zaitugu, beti egiten dugun bezala. Bueno, azteko eta ben oso, oso guapa dago bere wikipedia. Oso. Deno gauden den bezala. Aiz ere bai. Eta horrela dio. Zure wikipediak intza. Wikipedia. Intzalkain Ibarguren homentzara, lasarte horien jaioa MMR-etan, e, lorogetan mabostean, hori da. Homenzara aktorea eta aur literaturan aditu gipuzkoa, arra? Ojo! Bimbi <laughs> <3. risa> eta MMR-etzean sortu zenuten Edurne Azkarate, Mikel Ibarguren zure lengusua pentsatzen dut eta... <laughs> eta irurok, eta aktorea izateaz gain galtzagorri elkartean aritzen homentzara literatur aholkulari moduan. Gero jartzen du. Antzerkia album. Ja, ja, <laughs> <Hai, hasta>. ja. <dale. laughs> eta liburua. Hori ez liburua. galdu sekula. Eta album. Hori <laughs> da. Eta ja. Eta erreferentziak. Eta erreferentziak. Eta hori. Ikus gainera. Gantzago horri elkartea, no seke. Ui, hm? Kultuz ez dago hain gaizki. Oza, ez dago gaizki, eh? Ez. Bueno, oi. Gauza gehiago ingiru. Uitxunen eh? abarmen batzuekin intza. Bai, baino... A ber, ez, gauza gehiago gehiago ere... Osa, bai, Bueno. Zer. Baina. o <laughs> lan gehiago, bai. Ah, adibidez. Mm, kanpora sartzen. Hori da. Eh, baginaren bakarrizketak. Artxibo biluzia. Batzu batzuk badira. batzuk eh? bai, batzuk badia, bai. Xixuko. Xixuko. <laughs> Be punto. Xixuko. Xixuko izan naiz. Eta, eh? lasarte horian, xixuko izatea da... Sisuko da ez dakienaren zat adibidez guirurok e, eh, Bitxo bat e... Eh... Ate bat ba, ba. <laughs> Habla kon propieta Ate bat Igual intzak azaldezara <laughs> Ate bat <laughs> enzo zorroa eh? eh? Eta egiten Hori da du... Da, ate bat Ata ba, ez? <laughs> bai. Ornita rinkoa pixeat igual, eh? eh bai, Gracias. ala ematen du. Eh, pinguino bat. Lasarten pinguino dana. Pingüino bata. Pi, ba, pinguino hori bat. Pinguino hori bat, da. <laughs> Lasarten dana oso famatua eh, hau eh, asmatu zuten, Buf, buf. bai ez, porrotxek, takolok, pirritxek, eta da, postari bat, e, karta jasotzen dituena e, umen kartak olentzer hori emateko. Habitu. Orduan, da eta benetako jendeak, mitologiko bat eta ez du inorkas matu. Bai, jendeak, bueno, aurrek maite dute gehiago xixuko olentzero baino. Okay, normal. Suave, bat, ez olentzero... <laughs> xixuko, xixukaren lengu Hori da, hori da eh, bueno. Esan zigutenean, sisuko zinela, nik pentsatu duen zinela, sisukari e, hau jartzen ziona, eta eh, B. gure lagun bumerak etzekiela ondo nora esaten zen. Vale, gua, ba, gustatuko litzak, Sisukari... Eh? E, eta hibile nintzen bila, eta da, hau zbera, eh, suneo eta asintxan. Bum. Suneo eta asintxan berdina Da pertsona gira. bera, bum. Wow. wow. Bueno, eta informazio oso baliagarri honekin. Bai, aurrera. Ah, ni nahi. Ah, keixo. Vale. Bueno, Joen, egin nahi duzu eskaeraren bat zure Wikipediari dago kionez? E, bai, bai, obviamente. Eh, Mercedes, hori da, kamera? Bai. Eh, e, argazkia kendu. Osea, hori da, berdin zait hor gelditzen bada, ez dezu, ez dezu informazio gehiago jartzen, eba, ez dezu eberritzen, hori igual zait. Baina, argazkia kendu. Kendu edo aldatu? Kendu. Kendu. Arre xixuko sí, ena razio. Egon nahi, orla. Ez que agertzen de circunstancia. <gurrisa> en plan, zerbait gertatzen zaion, ez honi. <gurrisa> <gurrisa> ez <esa> dago ondo. <gurrisa> bueno. Nago ipatuta, eh, ez da kasualitatea intza esan dugu bezala, zu pinguinoi buruz zeitera ekarri are, uste dugu zarela Euskal Herreko pertsonarik egokiena eh, pinguinoi buruz zeiteko. Baina, ala ere gero sartuko gara zure eta pinguinoen antzekotasunetan Baina, hori baino, pixka bat lehenago, pinguinoekin loturarik ez daukan, edo bai, intzari egin nahi dugu. Pixka, pixka bat guk ezagutzen zaitugu batez ere antzerkitik, egia esan da. E, formol kompainiako kide zara besteak beste, e, formolen album egintzen duten, e, orain dela noiz hasi zen hori, mm, duela, igual la urte, eh? Igual no. la urte. Eh? Pasatzen da denbora, bai, bai. Eta i, album ia hiltzen, ez da? Hori da, Bai, ondo pasatzen dute. Bai, Eta liburu formatuan ere atera duzue, <laughs> susaren gambilan, esango duke? Eh? Merezio pila bat liburuak, gomendatko gomendik e, super guai, izan zen da nire antzerki guztuko endetako bat. Ai, jo, eh? Bai, nahiko fijo. Ze guai. zerekin zabiltza orain edo zertan, ez egit formolen zabiltzaten ez zertan, e, beste zertan zabiltzan. Bai, esan duzu. Bale, ez dakit nola zertan egongo gean, baino bestela, bai, nago beste antzes lanekin. Aipatu ditu danak, leno. Biran. Beste dene jarraitzen dute? Bai, Bajinaren bakarrizketa jarraitzen, jarraitzen du. Jarraitzen du. du. egin diate horri buruz pixo bat. Bai, jarraitzen du. Vale. Iran gaude. Ondo. Nik artxibo biluze ikusi nuen ta gomendatzen dizuet joatea. Bai. No. Eh, nintzen pentsatzen, a ber zerbaitetan abilen, baina uste dut hori dela. Vale. <laughs> eh, Naiko. Bestalde, eh? <laughs> <Naiko. laughs> Wikipedia ikusi dugun bezala guk, bueno, nik mintzatan zerkiti gehiago ezagutzen zaituen arren, eh, aur literaturan aditua omen zara. Esplikatuko zu hori <laughs> bai, ze jendea pentsatzen du, e, ipuin kontalaria naizela. De hecho, ez dakidan Wikipedian irakurri eta edo, jendeak deitu izan ditea ipuina kontatzera jongo naizen. Ez duzu egiten? Ez, ez dut, oza, sea, ez dut, behin egin nun, e, uste dut, igual bea ere bai gogoratzen daz. Ui, jo, ari naiz gauzak esaten, Orez, igual ez indian. Ah, ah, vale, vale. Gero bea dator. <laughs> vale, vale. vale ya. Grego. <laughs> ez E, baina bestela nien aiz aritzen ipuin kontaketan, eta igual horregatik da. Baina bai, e, e, galtza horri elkartean egin, nu, egin izan dut, egiten dut lan batzuetan, eta da aurreta gazte literatura elkartea, eta hor e, formazioak ematen ditugu, e, eskoletan, eta hortik aditura, bueno. <laughs> Osondo. Aritua. Aritua. Bai. Bale, eta zuri buruzko gauza orokor hauek pasata, jasartuko gara gaurko gaira, alegia, ba intza eta pinguinen arteko antzekotasunak ikertzera. Eta hiru puntu ekarri ditugu honetan. Right. Gero pinguine buruz gehiago hitze du, duz, e pinguinak asko daukate esateko. Baina, e, pinguinoak eta intza. Bat, txikia okay. txiki handia zinan zu. Jarri diogu izen burua. Nola, Txikia handia? Zinanzu. zu. Ah. Nazkau txiki bezala. Ah, bale. E, eta pinguinoi buruzko atera dugun informazioetako batek dio. Pinguinorik txikienak, neurtzen du soilik eh, oin bat alturan. Oin sí. nun neurtzen dute oinka? Ez baina ez oin pertsona. Ah, eh? vale. <laughs> <laughs> no, ne neurri bada oin, ez? Yes. Eh? Eh, ez dakit oh, eh, bueno, da. Ogeita mar, koma berrogeita sortzi zentimetro. Hori da. Pinguino eh, urdina izena du, eta bizida Australian eta e, eh, Zeranda Berrian. berrian eta hori neurtzen du hogeita hamar koma berrogeita zortzi zentimetro alturan txikia izan arren e, bere bizitzaren tartea handiena pasatzen du ozeanoan bueltaka. Mm. E, aventureroa. Zu txikia, ez? Bai, Zure ez bai. nagusietako. Bai, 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 guztiz. Publiko kiere, izango bai, esango dugu. Bai, bai e, zer txikitasunarekin? <laughs> Esan nahi dut, ba, aizeta oianna, <laughs> Aizeta hori anaiz, dira zu baino asko zaltu hauak. Amar zentimentro kasi, eh? Bai. Baina gero egia da, ni lehenengo gauza fijatzen aizena, hori da. Eta zuekin oso eroso alde horretatik. <laughs> Normala den bezera. <laughs> ez que, claro. Parez pare, begiratzen. <laughs> e, zenbat, <laughs> eguneko zenbat eragiten dizu bizitzan txikia izatarenak? Uste detena, baina gehiago. Zenin nola oitu nahi zen horrela bizitzera, Yeah. Ba, noa bizitzatik, baino baldintzatzen du. Eta badakizuen noiz konturatzen nahi zen, agian zuei ere gertatzen zaizue. E, no, altuago nagoenetan. Ja. Neri gustatzen zait, ba, klaro, igual petrilla edo topatzen dezula edo, igot tak, igotzea. Eta sartzen zaizu, e, ez dakit botere bat barruan gaiztakere bai, bai, diktadore txikiak ulertzen ditu <laughs> ozera da zerbait jo, oh, gainetik begiratzekoa eh? eta ez zaitko meni <laughs> <laughs> Esango dugu natura orduan jakintxoa dela eta horregatik oh, zure metro tardia, eta ja Nik uste baietz Nik honekin ateran nahi nuen <laughs> gaiba da txiki izaerarena txiki izaera existitzen da. Eta, are, osa, normalean txikiek daukate. Ia beti, pertsona txikie daukate txiki izaera. Hombre, ba, evidentemente. Baina, es, es da izan te. zaitezke txikia, eta ez eduki txiki izaera, eta, are, ez izan da bereziki txikia ere eduki ezakezu txiki izaera. Osea, Orain, zer da txiki izaera? Txiki Orida. izaera da, pixka bat, dena egite horrela, txata, txata, pixka bat, eh, iz, eh, txiki muitzak zoriontasun bat bezala, oza, poz, raro bat daukazu oso kutsakorra, eta mugitzen zara oso azkar, eta kutsatzen duzu ingurua horrela, sa nik ba, ez, ah, ez ah, dauka txiki zaera. zuk ez ba. daukazu txiki zaera. Bai, eta badakit, intzak badauka. badakit, badakit, eta etxai gustatzen. Ez. Ba, ez. Baina ulertzen duzu ez zer den Ulertzen eh? dut, de, da, em, beten naia bezala. Baina ez que dago altueraren asunto, nekin? Right. osea, altua den jendeak baliatzen du bere altuera claro. munduan egoteko, bat txikia den jendeak baliatzen du zabalera zabaltzea. Claro. Du... Chihuahua bat bezala. Total, Bera chihuahua no batek dauka era. Ez hori, chihuahua, naiz. Yeah, chihuahua naiz bat naiz. Ja, chihuahua bat zara igual. Igualen pinguino bat. Ja. Yeah. Perrepatada bat. Ez total. Bai, bai, bai. Eh, osal, ezagutzen duzu ez, etorren zuzai zuzai e txiki izahera daukan jendea burura. Aitzi bergarmendia. Aitzi bergarmendia dauka adidez. Bale, bale, bai. Bai, eta Bua, ez dakitzen. Ba, de ez duen izena hau emendezan nahi baina, Iban Garzia, etorri zait. Ah, bai, gara Bai, egia, bai, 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 Bueno, eta gero gure lagun batzuk ere, bai, baina... Bai, bai. Puntoak ez ditu. Bai, egia da. Vale, e, baina, ipatuko dugu benetan, e, altuak ez direla kontziente, e, bai, txiki izateak e, baldintzatzen duela zure bizimodua, eta baldintzatzen duela nola remantzazaren es que jendearekin gusta. pila bat. Eh. begira, nondik Ta, begiratzen dezu? Besarkatzen zaituztenean eta e burua, e, gainean apoiatzen dutenean beraien ba. kokotxa, markatu baina ezin da egin. Ez egin. Hau, ez egin. Beste beste de deialdia de da. Hau. Batzutan bai? Ez, ez da burua ikutzen. Vale? <laughs> esta Apollatsen esta es, ¿vale? Es de Asturia, que da oro la eta tua. Esta que dicen en la gañera altuaren besapearen alturan, tota. esan, da, dira gauza raro. Eta hori, begiradarena, eske go, gaude beti beti gora begira. Horrek nola eh, ez du baldintzatuko. Ez que esaten duenean, ez dutzatzen, ez dutzatzen aldeko apologia egiten duenean, aiseak egin dezake, baina jendealtuak ez, ze gero guk besarkatzen dugunean jendealtu hori gure sudurra jendearen besapearen parean <laughs> keokatzen. <laughs> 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 bai, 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 bai. Den De hau da, hor betik. Bale. Kasko. <laughs> <laughs> <Que> <laughs> Egea da. Usainaren diktadura. <laughs> Digarren dantzeko tasuna. Lurtartasuna. Zita berriz. Pinguinoek ezin dute egan egin. Aldiz, haien egalek evoluzionatu egin dute, espezifikoki, egan e, igeri egin ahal Zuk ere, intza, ezin duzu egan egin. Ez. Pinguinoekin konpartitzen duzun gauza garrantzitsua dago. Ba, hori horrela da. Bai, bai. Ostrukekin ere, hori bai? eh, koma, albumen ostrukak agertu eta hori izan ezagarrietako bat, ez? Pinguinoak eta ostrukak lotura hundia baita bai. ere, bai. zantzu bai. Et, baina ni igeri ere... Igeri ez arain ezkara. <laughs> ja. Egin botatzen diazu pinguino bat bezala itsasoan eta... Ja, igual. ateratzen eh. zen. Ja, yeah. <laughs> Bale, ala, hortik, eh, Atera dut, e, irinxin aiz beste informazio batera ze, klaro, pinguinen egalak, egal bezala disfunzionala dira. Ja. Yeah. Ez dute betetzen, Baya, bueno, bete beharko luketen, bai, bedaz, ez dute eh? betetzen, beraien prinsipioz, bete beharko luketen funtzioa, hori esaten Egan da. egitea, vamos. Bai. Eta hortik, iritsi naiz beste datu batera, gizakien gorputzean ere, ba omen daude, zortzi atal, funtziorik topatu etzaienak edo funtziorik betetzen ez dutenak. Supuestamente. Hau da web mediko batetik ateratako gauza. O sea, funtzio fisiologiko reproduktibo. Hori, aber... hori aipatuko gu gainera orduan. Fun... Eh, aipatuko ditu tatarak bai. banaka banaka azkarra Apendizea. Bi, obi paranasalak. Dira, aurpegiaren barruan dauden zulo batzuk bezala. Osa ez dira e, Dira, hor barruan daude zulo batzuk bezala. Puntos uh -huh. negros? Ez, De. barruan. Horrek. <laughs> <laughs> puntu beltu gaute funtzio bat, eh? <laughs> Kenduak izate. Bale, iru, belarriak mugitzen dituzten muskuluak. Lau, amigdalak. Dira, ahobarruko fondoko ertzetan dauden gauza batzuk. Anginak, Bost, azken Muela eh, eh, Hori da, omen dira berez, aragi eizatu berria jateko. Horretarako balio dutela. Oh, Baina, klaro, claro. claro. gaur egungo gokizakiaren jano eh, iturekin ez tu, ez du funtzionatzen e, eh, belarri gingilak, e, eh, belarritakoak eta jartzen diren zehatxoiek, zazpi, koksisa, uzkornoa edo ipurtrangaka, dena da bat, iru guapo. Ipurtrangaka. Ipurtrangaka, Bai, bai, eh. o sea, Edo uzkornoa ere oso <laughs> no veo, eh. Bela uzkiko ornoa, <laughs> claro, claro. claro. Edo ko, ko, no, Koksisa. Konoa, uzkornoa. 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 Uzkor, Kon, dale, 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 Eta zortzi, <laughs> arren titiburuak. Mm. Orduan, gu haude honen oso kontra. Tope kontra. Ze gauza denek dauzkate funtzioak, eta gauza hauek ere funtzioa betetzen dituzten Nola ez bidirela funtzioa betetzen dituzten gauzak, ez? Osa, izango da, medikuntzaren ikuspegi, zar, absurdo, eta, eta pixka bat ulertuta ez, denak betetzen duela funtzioa, baldin eta betetzen baldin badu, funtzio bat, erreprodukzioari begira, edo arnaste ari begira, edo zekizu. baina zertarako balio du apendizeak. Apendizeak molestatzeko. <laughs> edo... Habe, eta jendeak dauzka e, eh, babor bain guapoak. Hori eregia da. Edo aitzakia bezala lan dira ez joateko, azte bete. Bai, baina bai hori da eta... E, eh, Oso funtzio da. Mina ematea, eske funciona, ondo dago. No? Zer da. Eh, eh, Belarria mugitzen dituzten muskuluak. <laughs> Nola ez dukatela funtziorik graziosa bat izatea? <gülüyor> <gülüyor> eh, saa, claro. Eh, claro o sea, da, egia esan niri, de repente, persona batek, o <sh> sea, no, como, ze habilidade dituzu ez zuek zertan persona batek izatea, nik belarrai mugitzen dituzu. De repente, gelditzen da relata, e, eh, milimetro bat. <laughs> bai, superradi jarri behar du bainera. Bai, baina anaiago bai, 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 de tori efektorala mugitzen <laughs> duten pertsona haiek <laughs> <no? laughs> baina. Bum, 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 Naiago de belarri Bai, bai. bai, bai. bai. Intermitente eh, bat. Belarri, belarri Tope funtzio soziala betetzen dituzte. E, neska izatea, jurrua izatea, e, guapa izatea, e, ez izatea. Osa, ez dakit, ez? Bai, Funtzioak. Bai, bai. Bueno, ba, hori... Ba, ba neri atera zaitu orain txibertan grano bat operatu behar diaten hor, eta bete di funtzio bat, e, kriston putada. Kriston eh? putada. Hori, baina kalterako. Ba, baina bueno, funtzio ta, bat. Eta, e, barre eraginten du, oza ez? Da erugu zo dela risa. Ah, bai? Bai. Ze, ikutzen ba duzu barre, barre. a ber? Edo, ez, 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 baina bada, zu, edo... baina, <laughs> esaten dute zu, erortzen mazara lurrera, eta... E, hartzen Artzen mauzuko oksizean golpe bat, barrez lertzen zarela. Nahiz eta mine izan. Baina. Ez, baina koksisa apurtzea omen da eh, oso, oso, oso mobida Ze, claro, da superzaia da. Zaia, gorputz eta lori. Ez da sendatzen hecho, Como eh? Como geldi mantentzea. Oitzen ah. zara horrela bizitzera. Boa, horrela Ba, koksisa da berez... Nola? <laughs> no? La? <laughs> <laughs> no? O sea... Koksisa da berez bustana izango litzatekenaren... Ah. Asiera. gelditzen dena. Ah. O sa, azken hor da, berez buztan izango litzatekena, vale. baina, pues ez daukagu guztan, ikorten gure guztana da koksisa. Uh, ba, nik pixkat aterat, nik pixkat buztana daukat, eh? <laughs> <laughs> Ze, aterata daukat pixkat eta ondartzan eta horrela, jode. Bai, kriston kina biologia, kina biologia e? klasea egia da. Eta azken dengoa... <laughs> Oatarako gau demen, ikasteko. Bale, vale, arren, arren titiburuek ere, eh, ba, duzkate funtzio batzuk. Et. Eh, ez? Plazerra bai, adibidez. Bye, bye. Oso Eta, interesgarria. Eh, Funtzio bezala. Muelas del juizio kere bai. Eh, beste bizitza joditzeko... Bai, <laughs> <bye, bye>, hori <laughs> bai. da. Okay, Izozkia eh? jateko aitzakia. Orida. Eh, Adibide. Operatzen zaituzten. Zaitu pou izatea, biegunez. <laughs> <laughs> eh, pou da, hau ah, eko jolas bat, horrela, tipo tamagotxi bat, baina aplikazio bat. Hori da. Zain du behar duzu. Egon zen inzena. modan gehien bat gure hortzaroan. batata pa, bat bezala edo. Bai, <laughs> baina marroia. <laughs> ba, baina forma duka, ba, hori, Osea, triangelu probil bat. Bai. Hortzak bai. bai. gazte egongo da, eh? Ez aplikazio hori dezitu bat akazu. <laughs> Zain zen duzu? Eh, badago, pou bezalako aplikazio bat, baina pengu deitzen dena. Oh! oh pengu? Ah. Eta izan dezakezu tamagotxia zure, bueno, berdez dago egin da zure bikotearekin edukidezazun. Ez gaude alde. Nik eta nire pixukideak eduk egin unel garrakin, pengu. Eta so pinguino bat. Da, pou, baina pinguino bat. Ah. Uh. Eta behar uh. de bueno, garbitu, ja, eh, jaten, jaten eman, dira, eh, zain du, zaindu, maitasuna eman, etxea dekoratu dezakezu. So, tamagotxi, tamagotxi bat, da, pou, vale. baina pinguino bat. Vale. Bai, bai nahi, tamagotxi asko gustatzen. Ba, ba, ondo dagoz, ez, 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 ez. beste norbaitekin. orduan da. Vale. Vale. Vale, vale eta iruaren puntua azkar-azkar, e, eh, antzekotasuna, pinguinoak ez dira pinguinoak post pinguinoak dira. Post pinguinoak. Eta e, TikToketik atera dugun bideo batetik ateratako informazio bat da. Ze oso e, iturri fidagarriak ere ba, dut programa honetan. asko, eh? E, <laughs> e, TikToken. TikToken. Gauza da izinformatza e, eta esplikatzen dutenez, antzaen ez pinguinoak, zirenak pinguino, bizi ziren e, ipar poloan, gaur egun e, Antartikan daude pinguinoak. Bakarrik ego poloan zere. daude pinguinoak. Eta beste nun baiten ere badaude lurra dagoen leku batean bezala, baina bueno, ego poloan. Eta bueno, zoologiko baina ez du kontatzen. Gorduan, ipar poloan, zeu, ipar polokoak ziren lehen pinguinoak, pinguinoa ditzen zitzaienak, e, deskurritu uste dut e, erresuma batuko Ekerlari konkistadore batzu. batzuk, seguramente. E, <laughs> e, eta pinguino, pinguino ditu zieten, ez dakit zer, baina oiek estingitu ziren mila zortzireun da berrogeita lauan. Eta, e, e, orduan, pinguinoiek e, pinguino oiek ezagutzen zituzten herrialde e, erresuma batuko horretako batzuk hasi ziren berak ajeisten, eta hor, topatu zituzten beste animalia batzuek, berez direnak semisiformeak, Hori Sem da beraien dizena. Semisiformea. Semisiformea. Aita, ez dugu esan... Eh, Semisiforme. Pinguinoi ez eiten daitu eh, abe niño edo horrak zerbait. Daren entzun dugu. Bobo. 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 Eres, abe, abe, bobo. Abe bobo. Abe bobo. Abe niño Abe bobo. Egaldi, egaldi, egaldi… bobo. <laughs> bobo. Babua. Babua. Ba, ba Orduan, ba berai iritsi ziren ikusi zituzten antzekoak beraiek ez zituztenak esan zuten diren, ba, goikoak ba bekoai deituko horrela eta ez dut beste bat inventatu behar. Total. Goikoak ziren desente intsusiagoak oraingoak baino ba. ata antza ondia ba, ba, belearen antza incluso, eh. Bai. bai. Ba. Orduan ba bueno, ez dira kimenoak. Ah, ba. Intza, claro. Zu intza zara edo postintza zara. Nikuste postintza naizela. Postiza. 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 Postiza naiz. Baile. Nik uste bai, ez. Nortzara orain? Orain? <laughs> Meta intza. <Metainza. laughs> bueno, ahi batuko dugu za... Dara txorra de bat izenena, ez? Zergatik ez dira pinguinoak, pinguinoak, pues, deitzen baldin badego, pinguino, pinguino, dira eta ya. Osa o sea, ez dago pinguino esentzial bat. Apuratarrezko txua dela, pinguino esentzia bat aldarrik. bueno, baina TikTokak izaten badu, TikTok ek dio eskerra TikTok. Eh, mena astuz er, eh, Espainiako armadak ematen duela urtean garaibatean, batean aukera pinguinoak apadrenatzeko ah, bai. badakit. Tan algun batek izan zien. Sartu nintzen, menuerako <laughs> pinguino bat apadrenatu eta intza deitu. Ai, amatxo maite. Baina ez genuen lortu orain Espainia de armada ez dagoela kon pinguinoekin lan egiten urteko garaionetan. honetan. Hori da. Hori da, nik ere irakurri nun. Demoraldika da. Bai. Bai. adi denu, apadrinu, armada, ez ere ez gaude. Ez dakitena zergatik. E, da pixkat sortzeko kontzientzian ekologikoa, e, natura zaintzeko, porque ez badu zuber ziklatzen e, poloak urtuko dira eta pingunak hilko dira. Osa da pixkat hori. Vale. Bai, eta, bueno, lagun batek esantzian, gero egiten dizutela bideoak bihaldu zure pinguinoarena, eta horrelako ah, gauzak, bai, bai. Karo, igual ez da zure pinguinoa. Zara kate hor yeah. bideo bat. Seguro nik mundu guztiari bideo bera bila duko diote. Es que... Gotzure <laughs> <laughs> ahilda, eta, claro. eta zu hor, pozik. Vale, eh, pasako gara... Bideo? <laughs> Galdera. Galdera errandoma. errandoma. <laughs> bueno, intza gure eh, podcastaren zalea zaren ezkero, jakingo duzu zentzu diren hemen egiten diren lehenengo galdera errandomak. Aldi berean esango nuke programa errandona aiz egula orduan, bueno, galderak ez dira igual hain errandonak. Vale. <laughs> Baina, bueno, intza, zure bizitzako datu errandon bat. Bai, Banekien, galdera hau, aterako zen. <laughs> <laughs> Dokumentatu naiz, eh? nere bizitzaren Wikipediak egiten ez duen egin duet. Ez, ui, ez, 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 ez. O sea, ondo egiten dute, eh, Wikilariek. Oso, ba da, da, da. Ez, ez, benetan <laughs> ondo. benetan, Baina, bai, bueno, benetan. zurea ez. Eh, <risa> <risa> e, eta, bueno, o sea, go, datu random bat da, agian, eh, astean, bein, beintzat, eh, Google Fotosen sartzen naizela, Txoine horrela jarriko dut, eskizete. Bai, bai. E, Google Fotos sartzen naizela, e, nere argazkia, oza nereak, e, atera izan ditudan argazkiak eta bizipenak eta errepasatzera. errepasatzera. Bai, bai, Eh? Eta da bastanteko tortura, eta uzten ari naiz, egiteari, ze gainera nostalgika naiz eta melankolika eta guzti hori, orduan, e, Ez izan, dago. bai, Igual zara bai, munduko pertsona da. bakarra erabiltzen duena Google Fotos. Bai, badakit. Hori <laughs> ere bai. Modu ez almazten ari ban. Bai, eta usten ari naiz. Oso, ondo eh? dago. Bai. Lago egin behar dira. Bai. Eh, nire datu rando maintzen bai, dokumentatu Bai, dokumentatu egin gara. Bai, informazioa pasai gute. Eta eh, nire dakit oporretan gustatzen omen zaizu bideoblogak grabatzea, montatzea, Bai. Eta gero ikustea zure lagunek. <laughs> bai. Ja, joder, ya putada. E, bai. O sea, en eh? encantadas. Bai. Benak. Bai, es que hombre, gero ere ukitze bizitzarako eta egiten ditut bi ordukoak edo hiru ordukoak. Ba, baina tío, gero de mora pilla <laughs> va e, edo horrelako. Wow. <laughs> <laughs> bai, bai, bai. Eh, et, es que oso, o sea, oso guai daude. Zure bideoblogak. Nere bideoblogak. Claro, eta orduan, eh, juten eh, kamaratxo batekin, eta, pues, eh, gelatik sartzen dut, horrela, bidea, eta orduan, konbertsazioak eta horrela. <laughs> bai, ez, eh, baina eski ondo dago, eh? eh dokumental, reposatzen... etnografiko. Bai, okay. dokumental. Jomerko <laughs> gara zurekin oporretan. Hori da. E, gero bideoblogak ikusten. Hori da. Bale, <laughs> vale, niri iritsu zaidan informazioa da. Zu, txikiagoa zen jenean. Eh, nahi nuela, trikitisa jo. Bueno, nondik atzera. Baina, zure gorputak bai. e, mugatu zizura zure ametsa. Bai. Izan ere, ez iristen zure peso txikiekin, ez omen zinen iristen trikitisa jotzera. Bai. Torduan, zure ametsa mugatu zuten panderoa jotzera. Eta eraki omen zenuen... Ustea. Bai. bai. erabaki nuen, gainera zauri bat egin nuelako panderoarekin. <laughs> <laughs> Asi nintzen... Panderoaren eh, zeakin. Txapetekin. Ez no, eh? Gorrota dut, panderoa. <risa> <risa> ya Eta txapita horrekin, eh, ebaki bat egin, bueno, un eskandalo, dramatika, eh, eh, osea, negarre... Esa nio zuen trikitisa, beto Hori da. Ez es que nina inun yeah, Eta ah, nira kaslea, ez ez. Nina trikitixa ez ez. Ezin nuela, ez da altxa, lurretik. Bos, <laughs> pues bueno, probatu beharko da, ez? Eta ez errez, eta orduan panderoa eta utzi no. Eso Era... no. ez dut ezer jakin nahi, ez tripitixas, es panderoaz. <güls> eta bai jakin nahi duzu, iritzegun daturando manen arabera, bokseo buruz. Bai. izar bat zarela esatimu. <güls> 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 Naikonuke. nuke. <güls> bai. Oitura homen daukazu... Kickboxing edo. Bai, bai, hori da, egin izan dut kickboxing. Eta orain ez dut egiten, baina dakatetxean e, bokseo zaku bat, Eta e, eh, ba, ebiltzen, naiz. Ongi dago, Son, <laughs> dago? ongi dago. Ertzaintzarekin nomen daukazu zirazioa. Zerrekin? Ertzaintzarekin. Ertzaintzarekin? Eh, Ez, eh? esan digute... Zurekideak igual... Ertzaintzarekin? Ez. Eh? Ah, bai, e, eh, tokatu zitzaidan. e, <laughs> ertzain batekin jotzea. ongi dago horretak. Kontestu, albun al, kontestu. Al al <laughs> Beste <laughs> laigualen nintzen hemen egon. No? <laughs> <laughs> Bueno, Javier, te quedó igual. Eh, Intas, señor Hurtaro, Sara. O sea, ni ustedes naisela Uda. Ustedes. Vale. No, ustedes Uda, Sara. Vale. Igual, B. Vale. B. Etaorosco poco se enseñó, Sara. Atentas. Libra. <laughs> Zeno. Lehen baldia da, eh? Zeno. <laughs> Zeno. Urriak bat. Eh, Ai! Eh, urriko libra gainera. Dena <laughs> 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 buena! Hala! O sea, match completo, Ah. Ue... <laughs> ze ondo. Vale, orain, ikerketa bat egin nahi dugu, eta denbora guaz pentsatzen zegoen bidaturekin egin galdera hau, eta erabak egin zurekin egin behar genuela. Bakoitzak esan behar du, ze Pokemon den. Bera. Norbera. Bai. Oso jolas guai. Hau da, oian haren pokemona. A, A ver, Pulpix. Esa wow. nuk, no, egin ituela, e igual, amartest, ez hau bestea, eh? Zalditxoa. Egin ituela, e igual, amartest, irten arte, e, gustatu zitean bat. Ah, testa egin zen nuen. Testak daude. Eta orduan, testak daude. E, testa asko. Eta zitzaidan aizearen, aizearen berdina, eta erak nuen ez izatea, aizearen berdina. Ah. Eta egin nituen bestain bat, e, itxusak atrazteizkidan, eta azkenean... E, bulpix. Bulpix, ate, bulpix nuen, bueno, bauxa. Ba, bila, wow, pixka bat zara nire energia bat dukazu. Zau so, Aner. guai, Bale, e, eh. ni naiz hau, Medi eh, bai. Eh, Medicham. <laughs> Udalekotan esan zidaten hau nahi zela. Bastante eta zara, ez naho, eh? dago kontra. Azpiko hagin maten dute titia. Medicham bai, da. Bai, total. Bai, raro, zela. Baina izan nahi dut hurrengoa e punto. Eh, bai, eh, Medicham da... Rocha. Rocha eta... Mm, eta naiko, flaka. Dantzari bat ematen du. Eta dantzari ez dela nahiko esperpentikoa. Hau esperpentikoa goa. Hau da izan nahi duena. I, izen bueno. da nola dauka? Hau zein da? Nis! Ez dut irakurtzen. Anerren <laughs> etorkitzuneko izan. Jota, igriena ene, Boa, ba, ez da txarra nere Zure nere evoluzioa? Eh? Ez, ez, eh, nere, o sea, nere transizioaren elburua hau da. Ah, bai. Eh, oso, kristo Da, aner, morea, hile luze eh, rubioarekin. Ori. Soñeko gorri bat gorri bat, etiti gauzka horrela... Bedet bat, bedet bat da. Bedet. Bai, bedet bat da, eske bedet bat da. Gero, dago intza. Da bai. Jiglipaf. Jiglipaf. Jiglipaf ez dutu behar duzuen zulek. Eh, da, eh, bolita roxea bat begia hundi urdinekin. Txiki izahera duen Pokemon bat. Bai, bai, guztiz. Eta bere habilidadea da, eh, jendea lokar zuaraztea. Eta <laughs> da bere atakea. Kantatzen du, eta kantatzearen bitartez, jendea loartzen hartzen no du. Da. Ai, taz, baina ze begia da etxoa Bai. Vale, eta izahera. Igual, badakit, eh, agian... Tiro más Pikachu, Bueno, baño ah, en nahi. Igual bai, eh. Ni baño ni nai det Jiglipaf, va a bazar. Snorlax. Wow. Eh, daba quiero nintzela, bai estatzeko test bat egin nuen eta Snorlax atera zitzaida, bueno, zait gaur. Orduan Snorlax naiz. Zer egiten duen? Ez errez. Snorlax da, hartz bat, lodagoen. dagoen. Ai ai, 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 Ez Broma da. Pinguino bat. Ai, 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 ai. Perla. Zeba dago hemen Pinguino bat sartu da salara. Txoni, etorri daiteke pinguinoa. Etorri <laughs> da pinguinoa. Erdiko pinguinoa. bazen ekiten. <laughs> eh, pinguinoak eta nik bakarrik. Wow. Gauza bat. Beira nola ibiltzen dan pinguinoa. Beira, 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 beira. A ver. <laughs> egiteko no. gaur. <laughs> a ver, pinguino pingüino va a platora en tuntan alizarete nontzat. Inork ez zuen esper baina pinguino bat gaur hemen gure arte. Pingüino, zein nahi duzu pixka <laughs> bat? <Beira>. Pingüineraz, eh? <laughs> Oh, edurne, pingüino. Tío! <laughs> Así no tu ¡Edurne es que no te estén pingüinos! ¡Ay, tío! ¡Ay, tío! ¡Acinda aguanta todo! ¡Edurne! Es que mañana está aquí, seguimos usando el programa, es ese de ser en chute. ¡Auxilio día en el hormiguero! O sea, ¿qué es esto, tío? ¡Son <laughs> <laughs> <Salsura> pingüino, <¿ver>? ¡Adiós! <laughs> ¡A ciudad de quien no en ¡Español! <laughs> <laughs> ¡Por qué te gusta ver esa agrícola como guarda! Es que hay que irnos ¿eh? Bai, oso ondo ez zuzen dena, Durne? Ne, ostra, baina hau ez dakitzu, eh? Osea, eske que, kristalean pegatuta agertu da. Pinguino! Eske, eh, beroketa globalarekin gaude desorientatuta total, eh? Bai. <gibarra> <gibarra> eta <gibarra> ja, batzotan kristalaren kontra eta argian agertzen gara. Tia, enoen bater espero, eh? Ez <gibarra> es que sorpresa. Hau da post-pinguin, osea, post-pinguino. Post Me, <coughs> bueno, se, se mus ni ya está. Se dice, se dice, Galera Ranoma. Galera Ranoma, que eran un pingüino. Esa es <laughs> la naiva. A ah, venga. Ben, a ver, jara, yo tengo dos gordos a ver, es A ver, es que... A ver, punto que también que la orduan, el punto de de sorpresa. Eta, eta me punto en el chate. Eso es lo que ha hecho, eh, barca Bueno, bueno sigue, sigue, Orduan, Pokémonak, eta gero, pingüino agertu da, orain, de la nada, animal y un documental que ustedes son y tú estén. Edo, y tú estén. Eh, Nik nituen. Nik ez, baino, neramak bai. Neramak pila bat e, eh, ladosekoak. Bai. Eta orduan gura da. Bai, ikusten ditun, Bera de jarrita. Bai, derrigortuta. Bai. Zupingu. Guretza dokumentalak dia Friends bezala, da zitko bat. <laughs> <laughs> Eta bai, noski guretxean asako. Bale, <laughs> <laughs> zuen igluan. Gure igluan. <laughs> <Gure> Baka <ikluban. risa> <kausat>, au, hau eske... <laughs> bueno, bueno. Vale. Hau pa, pa, <risa> pa, pa, <risa> pagatuko izote kolaborazio normal. Berdin dit, <laughs> <dindu. risa> eske berdin du. <laughs> <laughs> bueno, jarra dugu. Bai, bai. Pinguinoen artean, pinguinoen eh, pelikulen artean, aukeratu behar da bat, pingu edo los pinguinos de Madagascar. Madagaskargo Pi pinguinoak. Pingu, ez dago inyungo zadantzari. Pingu. Pingu. Bueno, ez ba da pelikula serie bueno. eh? bada de original. Pingu. Pingu. Vale, Pingu. plastilina de dekin egindako pinguino. pinguino mundu bat. Wow. Ez dute hitz egiten bakar duze zaratatxoak. Eta da stop motion, ez da? Bai. Total. Baina fantasia bat da. Oso, Baina. rekla hori da plastilinarekin eta derbete ui, txirrista, tal. E, goatzen naiz, eh, oinak luzatzen zitzaizkion. Ah, bai. Pingu, pinguino, txiki, txikia klis, klas, klis, klas, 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 Bueno, oixe. Ba, netorren kotxean eta etortzen zitzaiten klis, klas, klis, garbitu ipurdia. Eta ez da, <laughs> horrela. Hori berzioren bat udaleku Vale. En... <risa> <risa> vale, eta igual le amaituko dugu galdera randomekin, ba, galdetuta. Animalia batekin komunikatu alko bat zeñate. Ba. Zeinekin? Pinguinoekin, ba. Claro Ni euskat gauza asko galdetzeko koala bati. Oh. Ba, lo daude beti ez, hmm. Beine, koala. Horregatik, oza, sea, ez natuko balitz? Bai, nik barraskilo egin. Eh? Ba. Wow. Abernalako ademeraren etxea eta hori. Bai, oza, ikusiko nuke barraskilo <laughs> baten ah. katxarroa barrutik. Alda, eh. Mm. Bai, ba, daude, video. Baina barrura sartuta. Ja, yeah, ja. Yeah. Igual ez zin da. Eta so, beha egin eskalan. Bai, onoski. barraskilo eskalan. <laughs> nik egaztiren batekin. Igual zait, zein. Has tenido que. Eh. Buen viaje. Jajaja. <laughs> <laughs> ona, Viday, y san. Es? Está aquí. <risa> Arrivederci. Pingoso. <laughs> mm. Bye. <risa> <risa> Ni. <risa> eh, eh. Foca. León Marino. Wow. Kondo. Leon Marino. Baina ez zara komunikatzen bera ekin? Itxas Ez que zaukago zo harreman mm. Orduan mm. pentsatzen dut hor, e, guai legokela bat egitea, ber, pizkatu betzen dugun harremana, porque behaiek izatzen gaituzte gu. Ai, ba. Ah. Orduan dauzkago hor, e, bueno, Datazte. gertatzen dian isuak. Ja. Yeah. Bale. Zago nori. Eh, oso ondo. Bai, ez? Naikoa. Bai. Galdera randomekin, adoz gaude, bale. Ebarkatu barkatu pixka bat sobrepasatuta. Bai, bai, nila ja banoa, eh? Bazoaz pingu. <laughs> ah, bai, bai, bai Eskerri bai, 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 bai. bai. eh, gehitu zuen galdera randometara vale. Bai. Eh, galdera random bat. Vale. Bai. Eta uste dut gustatuko zaizuela vale. Bai. horregatikan. Venga, bai. Eta pinguri ere. Uztia. E, da, esatea zeaten txirri mirri edo txiribiton, osea, etxea daukazuen txirri mirri edo txiribitonen, eta zehazten dente daukazuen. eh? <laughs> <laughs> osea, Adibidez, ni naiz, ni uste naizela mirri ascendente eh, ah. txirri. Ah! ni naiz... <laughs> baina lagunak di, eh, esaten diaten naizela mirri ascendente mirri. Bastante, bai. Ni naiz txirri ascendente mirri. Txirri, txirri ascendente mirri. Nik Mi daukat ascendentea txirri seguru, baina... Eh, berez beste dietako bat naiz. Ni naiz, e, eh, mirri azten dente txiribiton. <laughs> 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 ni alrebez, nik uste. Ni, vale, edo eh, alrebez, <laughs> ez dakit. Txiribiton azten dente mirri. Con la luna en, en txirri. <laughs> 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 en el txirri, <chibet? risa> ez? <Agud, agud>. Bueno, bueno ba, oso proposamen onan, ne uste zait, nik ez eh, dakit jarriko dugun betiko galdera randometan edo gonbidatu batzu e, batzuei bakarre vale. galdetuko mm. diegu. Ose, klaro, ekartzen baldin maduzu, Xabi Ramuriza, esplikatu jozu. Ja, bai, bai, ascendentea. Bueno, ba, justo, ikusiko. Bueno, eh, ulertu duzu, eh, no? Bai, bai, bai. Bai, Horain, pinguinoa joan da, eta pinguinoa buruzitza gingo dugu. Vale. Eh, bueno, e, interneten begira aritu naiz, e, pixka bat animalen eta gizakien arteko ez berrentasunak aurkitzen, eta agertzen da beti, saleku guztietan, Rio, e, pertsonak animaliak baina inteligenteagoa dira, hobeto komunikatzen dira, hobeto pentsatzen dute, listoagoa dira, konponbideak aurketzeko gaitasuna dute, baina animaliak ere bai baina ez daukate gaitasuna hain garatuta, oza da, animaliak bai baina ez hain. Orduan ekarri dugu e, eh, antropologo bat oni buruz hitz egitera. Kaixo antropologo. <laughs> A ber, ez egia, eh? Osa, nik ez dakit oni buruz ezer. Irakurri ditut e, eh, iru artikulu nahikoa da, oni buruz egiteko horrela e, eh, orokorrean. E, eh, Baina nik ez dut e, erantzun hori emango, eh? Ez dut esplikatuko zer den animaliak eta gezakak bere izten dituena, ze enaiz e, psikologo bat ez izan nahi. E, orduan, e, esango dudan bakarra da, e, gizakion begira da, evidentemente, e, antropozentrikoa dela, hau da, ba, gizakia daukagula e, erdigunean, hau da, geure burua, eta ba, animalak eta gizakiak bere izan ditugunean, ba, gure begira datik, e, egiten ditugula, eta hori, ba, kontuan hartu behar dugu beti ez, eta kontuan hartu behar dugu dela gure begira da, gure kosmobiziokoa, gure gizartekoa, zeba daude kosmobisio batzuk, non, E, animaliak gizakien maila berean hartzen diren, ba, edo zein arrazoi gatik daiteke, baina igual bat izan daiteke, ba, beraien e, gurasoen edo zein ideen e, berrara giztatzea direla uste dutelako orduan animaliak eta gizakiak maila berean daude e, leku batzuetan. Baina gero, hitz egin nahi nuen batez ere zer den e, animalia e, izatea, edo zeri, deitz, zeri esleitzen diogun animaliatasun... E, hori ez, ze bon, esan dudan bezala, humanismoaren, humanitatearen edo gizakizatearen onarrian dago, e, hain zuzen ere horiez humanoa zer den eta zerrez, ba, erabakitzen, erabakitzen duela. Orduan, boterea daukanak, boterea ez daukan, bati esleitzen dion zerbait da animalia suna, ba, guk gizakei... E, Osa, gizakiok animalei aplikatzen diegu, edo, bueno, ba, historian zehar, ba, adibidez, beltzak animalia bezala hartuak izan dira, orain ikusi da ez, e, Israelek gazako biztanleak animalia bezala hartzen ditu orduan, bueno, animalia xuna, zerbait e, orokorragoa edo edo handiagoa dela, eta are, elden zuei haipatu dizuet, baina emeretzi garren mendean egiten ziren e, zo humanoak, e, jende europear e, burgesak ikus zezan indigenen bizimodua nolakoa zen, eta jartzen ziren e, ba, jendea beraien herritatik ekarri, e, jarri ba, estatuatuetan edo den lekuan, jendeak ikusezan horakak ziren orduan, animaliatasunaren zera hori ere e, aldatzen e, joan dela e, historikoki. Eta gero, ba, ez digu, aibatu gabe utziko, badagoela ez, ba, animalien kosifikazioa eta eta simbolizazioa, eta badibidez, Espainiar estatuan e, zezenak hartzen duen e, lekua, ez dugu berdin tratatuko zezen bat edo beste animale bat, animalen artean ere badago e, jerarki, jerarkizazio bat. Eta orduan ba, nik ez dut esango animalia eta eta gizakia e, zerk dituen, baina bai esango dut hori. Mundua gizaki begiratik e, irakurtzen e, ditugula eta azpimarratu behar, oza, dugula eta azpimarratu nahi dut e, ba gure eh, jokabide pentsamendu desira praktika eta guzti guztia eh, sozialki eh, eraikia delaonik bentsat hori e, ba besten dudala, ez? Ta, bueno, adibide erraz joateko, adibidez heterosexualitatera, e, heterosexualitatea, ba, ez dara nor gustatzen zaizun, da nola bizizaren, nola jokatzen duzu, nola pentsatzen duzun, eta bar, eta hori giza, e, gizarte antolaketa konkretu batek e, ematen dizu, edo gizarte antolaketa konkretu baten bizizarelako da e, horrela, ez? Orduan, esan dezakegu, gero eta sozialagoa izan zure existentzia orduan eta probableagoa dela zure existentzia, e, heterosexualagoa izatea. Hau da, gero eta ez sozialagoa izan, ba, gero eta ez heterogoa izango zarela. Honek ez du esan evidentemente, mendipuntan bizitzarelako ez zarela heteroa izango, mendipunta bizitzea ez da modu ez sozialan bizitzea. Baina bai, animalia izatea. Orduan, honekin esan idun bakarra da, guk e, baldin bat heterosexualitatea, guk ap aplikatzen diegula e, animali heterosexualitatea, eta evidentemente animaliak ba, ez direla heterosexualak eta gozabera gertatzen da familiakin, e, animalek ez dituzte familiak, oza, edo bai, baina ez bentsat gure begiradatik eta oso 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 arriskutsua da animaliak generoa dutela esatea, e, animaliek familia dutela esatea eta bar, bar. Orduan, hau guztia esan da, azkar baten barkatu ez dago gorako danborarik, e, egingo ditugu nahi ditugun txisteak, baina hau jakin. <laughs> Osondo Bai, Os karretu guan antropologo bat. Jo, eh? Ose, bai, bai. Horre guan Oiana gomidatuko du. Bueno, bano, eh? <laughs> Orduan, orain, hau jakinda, zer egingo dugu? Ba, programa ez egin. <laughs> Beti egiten dugu. Beti. Teor oinarri teoriko bat eman, eta gero, ez egin kasurik. Osondo. Orduan. Oso zabalduta dagoen ikuskera bada eta gero pinguk esango digu, pinguinak monogamoak direla. Bai, pinguinak dira super leialak eta super fidelak. Eta ikusi dugu National Geographicen berri bat, albiste bat, e, dela, horrela erreak zenatzen du pinguino batek bere bikotearen desleialtasuna deskubretzean. Alegea, kuernuak. Bai. Eta... Osa, borroka oso e, fuerte bat, bi hostiak, pinguino eh. artean, rollo, me has robau la novia. <gasps> O sea, tiro bien. Usted se la único irurita más okay. Eh, ve ahí beraien denboraldiak, eh, apareatzeko, elkarrekin carrekin esa apareatzeko. Eta eh dirudien ez urte batean bi haizea ni baldima gara pinguinoak elkarrekin eh, el carrekin eh, la ruta neiten dugunak. Urrengo denboraldian, urrengo urtean... Berritz egin godu. Euneko iruro gehieta mabiko probabilidadearekin uste dut iruita mabizela zenbakia. Iruita mara ma hoa eh. zen, e, eh, berriz elkartuko gara gu. Horregatik esaten da monogamiaren da zer. Eta ez dugu egiten, regala. etorreko zara intza, nire eta. dikote berria, eta anerkin, eh, jo, eh, O E, e, Osa, kriston burruka gaude. Kriston <laughs> burruka gaude. A ber, pues, gizakia egin bezala. batzuk direlako pinguinoak, monogama batzuk direlako. Wow. Kala, nah, da, super graziozo eta problematikoa horik ustea pinguinen artean, porque National Geographic jartzen du horren notizia bat, eta gertatzen dira hori zure herriko taberna. <laughs> eh? Hor, ikusi nahi ditu di kamarak. Pinguinoak. Zartzen. <laughs> e e eta lokutatzen gertatzen. Izakeak ere bat gara pixka pinguinoak. Baina zenbat, ez? zenbat mobida du eta zenbat zabaltzen dira gainera horako mobidak, en plan, e, borrokak, ze nere nobiarekin itze, e, itze induzu instatik. Laike <laughs> ja, bai, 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 bai. Tu, bai. baina jendea oso gaizkia e, Bai. Jendeak kriston gauza montatzen ditu, e, Ez dakit, eta... O sea, edo, edo erabaki gabeko, o sea, hartu gabeko erabakiak gabe hartutzat hartzen dira askotan, da ez eta paktuak paktatutzat, eta, o sea, como gizake artean, hitz egiten da zita, kiston mobida montatzen dira. Bai. Eta pinguinoa burrokan da, bueno, metafora oso polit bat. E... Bai. esango dugu emendik, e, jendearekin azertzea ongi dagoela, baina errepizetu behar dugu zergatik. Claro, claro, karo, karo, karo. Ez gara da pinguinoak. Bai. Da, la primera de cambio horre, venga, nos vemos en la calle. Jo, ah, hori. Zaten, lasai. Igual lasai. Txikito. Nik <laughs> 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 ala ere nahi dut noiz, norbaitekin eh, borroka <laughs> <bat euki>. serio. <risa> baina bon. <baina. risa> Kickboxing era <gurisa> apuntatu nerekin. <laughs> Beste gauza bat. Pinguinoak eta gura zotasuna. Ze, daude, notizia pila bat. Ez dakit nungo zoan, ez dakit nungo zoan, ez dakit nungo zoan gartatu direnak. Bueno, pentsatzen dugu natura engartatuko direla ere bai. Porque, bueno, zoak... <pum> E, ez joan zoetara. Bi pinguino arrek hartu edo kasuatuetan lapurtzen dituztela. Pinguino M baten porque arrautzak pinguino emeenak dira, sorry. Arrautzak eta e, ez den dutela ume hori. Hori nola ditzen da gizakietan? Ahora, Donald, dilo. Dilo. Va, pero bueno, con el guito, no te lo que vas a dejar, son adopta tú. Bueno, adopta tú, dar otra la puchera, ni yo usted. Adopta tú, ya, da, Jayo, Daniel. Ori. Bye. Bye, bye, bye. Madrileko zoan edo gertatu zen. Eh? bai, eta Berlinekoan, eta ez dakit mm, da. Bai, gertatu hoi da. Pinguinitaz ba, ba, pinguinit. Ba, yeah, <laughs> Batzuk diruarekin, diru eta beste, ba... Malapotzen. Eh, eskuarekin. <laughs> <laughs> Aldetarekin. <de> <laughs> Aldetarekin. <de kin. laughs> Leno, le no esan dugu, eh, Ana Obregon izango zala, eh dago pinguino bat horrela bete txinoa da gana. <laughs> Ora horia daukala promo bat. Bai, pinguino emperadorea zehurren. Ez on site ke. Ana Obregon, pinguinoa. Eta hor barruan sartuko litzake berriz ere existitzen, a existitzen diren animali homosexualak. Zeitzaie pinguinoi bakarrik ez leitzen hau. Nik ikusi ditut berriak roio leoi i marikan eh txakurrekin esaten da eh bai hori Oia, me ha beste ari da, uz, atzetik ematen ez dakiz eta Beti justifikatzen da ez dela, es oh. benetan ez direla marikak, beti dela, eske dira animeriak hain promiskuak que bueno, ez, hori, ez ori, ori. ez badute topatzen animeriak dira. Gogoratzen naiz Frank de la Junglaren bideo bat, ez dakit ikusten duten, eske tipo hori da motza. bueno, eh, ni gumetan pillo bat ikusten du mere programa. Zuek? Zeu metan entzara kontziente de tontoa. Es, enikus, bueno, ez ba, dut jarraitu. Bideo bat, tipoa, como esaten, eh, antinaturala dela homoseksualitatea, ezakitzen, ezagertatzen, eta ze, orain izango zuet, txakurrek eh, batek beste ari atzetik ematen diotelako, klaro, ze daude, superkatzondo eta orduan ikusten duten lehengo zuloan sartzen dute pitoa, ezakitzen, eta holako. Horrela jarri zan, holako, madre mia, bere kroksekin. Aparte, hemen dik esan gau, evidentemente homosexualitatea ez dela norekin egiten duzun larrutan. Bakar, Exactamente. Bakarik, ez da non sartzen duzun zure pitoa. Mm. -hmm. Alba Frank de la jungla ez sartu inon. inon. <laughs> Beste Alba de jaldi bat hemen. Zulodunak eskertuko dizu. <laughs> eh, bueno, datu gehiago daude pingune buruz, erabaki behar dugu zer nahi dugun egin. Jarraitu pingunen datuak ematen eta egitzakik konparatzen edo direktamente jolasa egin edo jolasa saltatu eta gauzak esan. Mm, jolaserako oso gauza honak ekarritu zuen? Nik ez. jolasa? Animaliak eta... Ah, mm, ah, espereziki. Nahi duzuela. Bueno. Beste Zer, jolasa ingo e? dugu? Ben, beste bueno. nahi zan orokorrean ziren. Bale, bai. Esango, venga, venga. dugu. Pinguino gehienak ez dira eh, sexilia atzen. Ez, bero, dira, e, eh, joaten dira bai, ugitxasora egiten dute hileri, baina gero bueltatzen dira beraien eh, exbikotearekin eta ex bai. Bueno, edo ohiko bakin. Gero, errespetu eh, handia omen diete e, eh, elduei. Pinguino oh. zaharri. Pinguino zaharrak e, eh, asko zaintzen Normalda. omen dituzte. Bai. E, batzuek e, praktikatzen dute beste pinguino batzuekin e, nice. eh, onurak lortzeko, adibidez, harriak lortzeko. Zabar badago nola bai. tratu bat. Eta, <laughs> ongi dago. Oso ondo dago. Gero, ah, <laughs> eh? naiz eta pinguinoak bizi diren kolonietan, ba omen daude eh, izeba soltera pinguinak. Wow. Osa, ba omen daude e, eh, pinguinoa bakarri bizi direnak, eta... Que guai, izte ba, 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 Vale. Eta... eta honekin eta beste guztiarekin, etzor da dilla, kolaboratzailea. Grego! Beatriz Gregoria egizabalen arrikada. da Ai! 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 Bueno, bueno, es bueno. segundo ya. Ay. Familia. Familia, vai Eh, yeah. vale, así con... Oh, ondo, eh, harina y Ondo. Bueno, ay, amá. Bueno, las la, la sarte. Este, -est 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 ha... est este, Ez zer gehiago esplikatu gira, ere? Lasarte. Lasarte, la intza, horia, sisuko. Gidoia, lasarte, gidoia, horia. Ai, <laughs> <Ay>, bueno, oso <laughs> posik nago, oso <laughs> posik nago, gaia pinguina iritzen zait, maraila bat, eh? Pinguinoa. Ba, animalekin nahi zeatela, eta ni? wow, bueno. Guau, uh. oh. ez dut bentsatu. Digo, eh? Bueno, well, esta, esta uh, flamenco bat. Eh, eh, oh, hortik eh, ni, ni Juan Loro, eh, egazti, eh, <coughs> koloretsu eh, <coughs> eh, bat. Egazti <coughs> ekin zaudet, ala ere, oza, sea, orokorrean egazti Ni ez nahi zoz. Ni tordoka bat, fíjate, eh, nere. Eh, baina da, berdea gustaten zaizun lako. Berdea eta bida. Ah, lepoa, Eh, da, nik neikonukena, sea, dordoka marinoa. Eta pentsatzen be, dut pixkat naizela. Ja, Oso ni, dira. Ni terrestrea, eh, baina... eh, terrestrea. Pum, pum, pum terrestrea. Oso mantsoak dira dortoka. Baina uretan. Ta ala ere gaina hemen zuekin konparatuta jadin tartea dordoka. <laughs> Dortokatze zaite. Bueno, bueno intza. Ba, hori, hemen, hemen nahi zentzuten, e, eh, pinguinoan ikustedet kontuatu naiz etzeatela. Bueno, Belauna aldi Belaunaldi Gaztebaziate etzen duten ikusi Emperadorearen bidaia dokumentala. Ez. E punto bai, e punto bai. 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 E punto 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 bai. Da? Zuk jakin, zuk jakin, zuk jakin ezazu, ta ordun hori ziala oso importantia Eh, arrak itentzula arraultza ez esan dugu, ez? Bai. Bea pase super curioso batekin, eh? Porque itezun emiak jarri, pasatze zion, ezintzun elurra ikutu, elurre zinguratuta dauden leku batian. O sea, Arrautza, Eta, eta aleta oiekin. Aleta oiekin, eka oie, funtziona la kestia, la? Hombre, funtziona la kestia. pues ezan goia, zula jartzen duten, eh? O sea, arrautza alde bat eti bestea, ez errikutu gabe, oinak ere... O sea, emiak erditzen dio arrari. Bai, Inpinguren... Botatzen e, du, hartuko du, pasatzen jo... Karo, horregatik, inguk zeuskan, hau eh? ditzen zitzai, ora, <laughs> porque pasekiten... Bueno, eta hor usten dute han, arra, dagola paralizau esateana, total, porque da eska... Ezin duelurra ikutu arrautza. Ezin duelurra ikutu arrautza. Daka, hor gainean, iteu bereza, elakino elako... Pues, Marsupial antzeko bat, oza, sea, iteo, kanguro, kanguro bat, dutze da. Eta gelditzen da bila eta eh? muitu gabe, arrautzoi, ba, ba, berotzen, no, erren bueno, altzen, esatean bezala, bai? Oh. Ta tartian, emia, hartzeu eta bila bete, aire, aire! Oporretara! Ez da, ez da oporretara, esan egia. Estaba jugando. Esta ah. Da Juan Janari Villa. Baño ah. bueno. Villa BT. Ah, mira, Lena aurkitzen Lena gozate, da, eh. Villa BT itxa Juan Janari hartzen zea bota. Ez jaten zaio, ezin zaio porra deitu. Nik ez dizut ez ez esango, eh. Baño hor arrauntza zaintzen kieto para hombre arrian. Igual, igual. Hombre, arrisku que llore, bai, porque tortzes su balia, dibidez. Yeah. Balea jaten ditu... Balea jaten. Pinguinoak. Eh... jaten. Eh... Balea jaten. Eh... Orkak, Orkak bai. Eskerra ba. pinguino bada oh, karo, eh? Eskerra. Porque bestela, claro, bestela ez dakik guzu, no? Eskerrak, ya bakoitzak, be, porque bakoitzak, hoi ez da antropocentrismo, hoi pinguino zentrak, bera, bere be bizitzak claro, ba, claro, no? claro, no? claro. Hoy bai, Claro, claro. Hoi bai. Claro, eskerrak, eh, eskerrak. Bueno, pues oso ondo, oso ondo. Eh, elegantea, bueno, esan de gupi, o sea, bueno, total documental hakin geunden. Orduan, ikasi genun pila, jende guztik negarra egin zu. da, joaten da janari bila, emea, mai. eta da aurrari emateko janari hori. Ba, oso ondo, eskerrik asko du gainera, ez? Eh, bai, gero beiek bezela. Bai, o sea, bueno, txorieko ite, eh, jutea. Hori da. Zeintzuk, Rum... o sea, beiak eta Ausnar. Au, hombre, Ausnar, ez dut ez hartuko beiek <laughs> ba, eh? Baino, bueno, bai, txorik e bai, ikusten ditu gorri, ez? Eh? Jateiala, txitsare bat hartu ta gero ja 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 ta botaite jo, pues oye, yeah. no, eh? Baina ez bai bai dute irensten txitsare txorieke. Ja, Juanana Villa bete janare hartzera ta ja bueltatzen da, ze Villa betean suprasatzen da jaioko dela umea, eta iristen da, eta ematen dio janaria, ez arrari, claro. Egon claro. dela bila bete gizosten, umeari, <laughs> ume eh? jaio <laughs> berriari. Claro, ta gaña, claro, nala esan diguten bueno, antropologak kumia. esan digu gainera ezin zaizkiola rol generoak, o eh, sea, eh, eman animaliai, bueno, pues porque da pena, bat, no, no, la irudi bezala, arra ikustea geldi. Es una pena, es indizar. Horrela. Es indizar. Bueno, ba hola. Tieto Pe para. Ta bestia kado. Ta ez dari egiten, jo que se. Bueno, horregatik egiten du. Horregatik egiten du baita, ere, zintzai olako genero rolak. O sea, tu, zuk imaginatzen zu, señor bat, hor bilabete geldik, eh, arrautza vigilatzen? Imaginatu, imaginatu. Imaginatu, imaginatu genuke. Imaginatu desakete. <laughs> o sea, este pecha es español, bai, bai. Utopia gaurela. Zerbait Cer, inventat, aitzakiaren bat inventatuko luke. Ba, ba, Pinguinoak Bai, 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 baino ba, ba, ba. ba, umia ilko Da balima gaude, o sea, ulertzen ordun ja inbiarko, bueno, es hau da alta filosofia. Oire, bye, esa me ha antropológico, cosa sativa sa te ukideu, filosofia está aquí ni oain, eh, y y y bueno, vale. Orduan, eh Ah, la, li, liatzen nahi aurreko. Bale, oso ondo, orduan hau daukagu, orduan, e, esan e, dugu, jaringo, or, guzti hau dakigu pinguin iguruz. Orduan, oso ondo, oso ondo, hau da, dato bat, porque, kago, claro, zen gertatzen belaunaldi... Hmm... Arrakala. Arrak, arrakala, eh? arrakala. Mm. Eh, orduan, esan dut, eh, geituko, je, porque oso edakizue, plastilina eta guzti horik, baino, bale. Orduan, bueno, e, e, intza, zukin. Bai. Ze marabila zean. Ei. Zuko dibakizu. Eh? Badakigu ere, petril baten gainean igotze basea. Kontuz? Kontuz? Jun, contus? juntu, jun? Ese, es jarraitu hor bere inguran. Ala esan mirar ni petril baten gainean ikusi, eh? Eta bueno. Naiko genuko, eh? Dikta, eh? Diktadore guztik zubezerako izango balira, Igual, jango nuke, esango genuke. Venga! Di, di, Venga. Diktatu! Venga. diktatu! Naide zuna, eh? Baina, Kaixo, bueno, abidatzi behar duz. Atera kuaderno rubio, eta... Bai, bai. Eta izaera, kien esan dezute hola, eh, izaera, esan eh, txiki, txiki, izaera. Ba, da igual, eh, bai. Txiki, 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 Eh, bai, zela, zela, bai, zela, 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 zela. Bai. Ez bai entretenitzeko te fastidia. Eh, eh. Bai, Ixatolako eh? da, galtza, Bueno, bueno, bueno. Eta gero esan duzu ere, es, altuerarena eta, es, Mundiako leite. ni está aquí todo son ni igual suen equipo con Anaís. Bai, bai, bai. Bai, bai, porque es nun nai porque baño igual bai, es. Ba, nei beste gausa gertatzen zaik.

Orduan, gelditzen zeba pixka. Eta da etxerda, hizo, bat Aner, orain <güls> bere. orain dago gizu zuri, isilik egotea. Bai, claro, claro. Bueno, ba, orduan lepoaren, orduan gelditzen da pixka, entre... Ez da gizu, ez ez edu zitzaile... Ez, ez nahi ziriste, beste, ez nora. Eta beste, Kematzu. bueno, pues hau, hau da. Eta beste bat, ba, eskua ematea. Ba, o sea, hire ni... oso... Hori altura guztientzako da. Guztientzako ondo da. Bueno, batzuetan da horrela eta Bai. Ta gero ere, ez da gizatik gaitu behar deun gure, apa. Baitare. Eta ja. Apa. Apa. Iepa. Apa. Bai. Apa. Ikutuko geha gero nahi bade, ulertzen. Baina hasiera bat oi, ez dakit zert... No. Hau da pixkat kolonizatzatlea. Nik berez gure izaeran etze horrela. Oi, da, da, pa, pa plis, Apa. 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 Hei. Hori gaizkin, oh. ez. Bueno, orduan, bale, pues ya está, ez. Orduan, ez dira pinguinoak, pos pinguinoak dira. Hau, honekin, eh, orain, lotu dezakegu, porque dakate hemen olako, ez dakizu, hola, eh, pinguinoak zarrak errespetatzen dituz, eta gozo ondo iruditzez, eh? eh? Bueno. Zerratu? Ez es, es ditu, hola, intza, esan dut buen doba, gaina, horoko ragoazen. Bai, ez que nik ere zalantza egin. Zara direlako bakarrik ez, ba, bueno. Oh, ja. Meta... Meta zerbait gertatu da, bai barkatu. Bai. Ez, es, eske leno. Ez, es, baina aipatut eta esan dut, bueno, o sea, ondo, baina. Ez zarrak dira la ez de la de barkatu, eh, res, gente ari. Ez, baina autobusean era llena ulkitxoa bai. Ori bai, ori bai. Bai, baina bai, bai bai la putz, supermerkatuko eh, kola aurreratzea, zergatik. Hori ere, hori bai, eh? Eta <laughs> ori bai, eh? ez hori bakarrik, oroar, zarra da, ba, bueno, ba, transfoa eta zarra da, eta... Ala bai, esan behar nun, e, er, eroskiko kolan eta aurreratzen dienak eta hola, baina geroz eta gehiago ulertzen ditut. Eta geroz eta gehiago nahi dut senyora hoien antzea izan. Ja, oh, vamos, ose, nik ez dut ez errezan egon, eh? nik oztu urrit izan dut erako. Eta <laughs> ina izen mende, maja, digo, klaro, klaro. Zeratik errespetatu dut dut zuzarra izatea. Guzti izan dut zurekin, eh? Guzti izan dut. Auto usan <laughs> esertzen ba, ai, hori oso ba, ondago. Bueno, eta igual ere, es, por eztuk esatez. A ver, eta igual. Es que se joda. Ose, nik horrekin, baina, karo, ja, aruntz nola ni joan, ez? Es, ta esaten duna, ni kero no hain, oen dikor nago. Baina ezken es que nirak gogo bat, izateko... Bo, bueno, esan dizuet askotan, la hija berde, oi eza daipatu nun, no bat egin bat no egin. Ta baina, hori, dena, oza, hola, sincericidio. Sin eta kat gogo bat! Hortaka, <tusurra> mekueloi, ahonde, eh, no asuaz, apa orai! Ez da kizu? Hori da. Hori da, hori da, hori da, a ber, eske que bela honetako mina no seke eske que ez zinen zenbeste denbora zutik egon tal, arrera, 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 aurrera aurrera bizitza. Aurrera, aurrera. A ber, ni me gusta tu le ni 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 da teoria bat. O sea, ni ja izan naiz. O sea, no da esatea zure posibilidaden gainetik. O sea, ezin da majagoa izan, ulertzen? Orduan, hau konpentsatu beharko den, noiz eta hor tokatzen eta, zait. Eta emakume aurrela... zarra joan egertatzen zait, horregatik oso alde emakume zarka eskarrabia zen. Claro, Gizon zarrak ez. Ez, Ez dira jatorrak izan seguramente inoiz. Yeah. <laughs> Baina emakume <laughs> zarrak izatea gaiztoak osangi dago. Ne, bai, guzti Neta, oi, karo. Hau da, markatu, eh, igual, ez dato. Bai, ba, bai dena dator. Eroskiko senyorona antzera duki, bai. Orduan, esan dugu, orduan. orduan. Osea, animale... Bueno, enbi en gauzamen. Hau da, negertatzen zain, elkarrizketa ez bortitza La komunikazio ez bortitza. Hombre, batzuk, igual, bai, baina beste bai, batzuk, igual, bortitzera, oza, sea, ulertzen, oain, nik komunikazio ezbortitza bizitza guztin, eta oain, no, modan jartzen nahi da. Ta gaizki, ez badakazu komunikazio ezbortitza. bazukin zukin ados, ez, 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 oain, ja, ez. Oza, kupo bat egon beharko du, ez. Oza, majasea, bos, uneko berrogeita marra, nik ja, kumplitu, ez. Ta, gero, eh, animaliak ez badaki animalia dela esan dezu, eh? Ez da ki bera animalia dala. Ez? Oi, lor, como animaliak Baldaki, da kategoria bat gizatiarra. Baina, karo. Osa, claro. animalia Huk. ez da animalia. Animalia dela esan dugu. Hori da. Horre, claro, pinguinoak ez daki pinguinoa dala. Hane gutxiago, pos pinguinoa dala. Hori ez daki. Hori bai ez daki. Baina bai errekonozituko ditu bere antzekoak. Bai. Ez o sea, du animalia dala. Bai, adibidez, orain dela dala, bai. Ez dio bere buruari pinguino dituko. Baina, di, adibidez, orain dela gutxi <coughs> jakin nuen, eza ikusi nuen TikToken, oza, sea, bai, oso iturri ditzera, baina zen, eh, etxe baten, nun biziziren lautxakur eta katu bat. Bai. Eta katua, etzen ez katu artean bizizan, etzekien ez zer zen katu izatea, zaunka egiten alegintzen zen, zen. etzien ateratzen, baina bazaukan. Claro, mm. eta besteak claro. bezalako bat izango zen. Claro. Claro. Taurugu, zeti da kauzi ur humanua hori ah, bestea, nik hori ere irakurri nuen. Eh, guk er, era baki dugu lako Berez, programa egin dugu ez gen duen esan behar animaliak eta gizakiak. Ja. Ditu argen dion gure buruari animalia, oza... Sea, sí. Osa, <laughs> o ez sea, beste ideitu behar genien animalia ez gizakiak, baina bueno. Bueno, ba, ne, jartze gizakiak, antropologia klase bat, ne, gai boka alderak dato eskita izan, <laughs> hula, oh, etxe? Bai, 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 bai. Digo jo, hombre, oza, o sea, karo, guk, bale, oso, nortun pinguina, eh, Ezagutuko da, no, ez dakit poz pinguinoa. Bueno, a ber, eh, ya está. Hau, ya, nik uste pinguinoa ninguna ni dakit angustia, ya está. Vale. Eh, xixuko, izan deu, ren, dela. Txoria ditu jozue, ata ditu jozue. Horia. Horia. Horia, es que horia. Esa jakin xixuko. Xixuko, es xixuko que naiz. Xixuko da. Nartu. No Gauz asko gehiago da. <laughs> Gauz asko gehiago da. da. Intza, eta gabonetan, ze ondo pasa izan dere. Zer ba gauza izan gabonetan, eh? Jo, hori eh, xixuko. Bai, Eh, Marichiteliatuko? Marichiteliatuko? Ay, Maridomingi. Eh. Bueno, are... ni vas para el duriternal de ya. Claro, va eh, li eh. ma daude, 7 eh, urte eh. azpiko. <laughs> e ikusentzus Esan iz, esan haisuna, eh? Porque claro, Ulerzuko ese eh, mai Domingi que sin duda orduan, 8tik osaiuan, eh, laguntzailea da Baino Ya está. Ya está, componen. bai. Ez es, zait, bai. Esan dut, eroskiko senyora horren antzauki nahi detela, baina gero sartzen zaizkitea. Ah, ezin ah, ez da hori esan. Ya, ah, ezin da tizan bai, bai, horregatik, horregatik. Guain, ondo. Well. Eh, bai, postintza, <laughs> metaintza, oso ondo. Vale, a ah, oso, oh, bueno, a la armada, o, no la que es que suega usa hoye, por e La armada. La armada e pingüino a padrinatzeko, la armada española. Ah, la pingüino va que contra <laughs> Es que la armada es anda, bai bai. Bueno, ordua claro, que igual su que eh, es una esto, igual es matrizueta esta suria ahí linda de <laughs> Es que igual zoa un día. Eh bai. Igual. Ni Madrid de Coarmada Zoani so. gustet zoa, igual, yeah, eh. Yeah. Bai, horratatzen, right. dola. bat. Bai, bai, eta denentzako, eta, bueno. Osa, nik banekien, bueno. Kien, eh, apadernatu ziteke si dela pinguino bat, osa nuen, jarri nuen, pinguino bat apadernatu, eta gero jartu zuen. E, Espainiako itxas armada, osa nuen, ah, bueno, igual ez dut nahi. Ja, ja, ja. korte de rollo zatean. Si nah. Ja, izan zan pixka bat, pues hemen komentatzko, ja, pinguino hau kagau baina ez. Ja, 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 ja. Ez, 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 Vale, eh. bueno, eta gero, bani eh, bueno, denboraz nola guaz, ese punto, ja, igual, ta, no? Befki, ya igual, so, ya está, no, a tomar por saco. Ya, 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 vale, vale, está. Bueno, pues ya ja está, ya está, ja ya está, ja bueno, ya ja está, chonea, es que box, boxing. Bai. Hoy izanda, ni, o sea, intza boxeo egiten zula jakitean, izan un, ez posible, ni galdetzen nion, intza, nik enaide, ni naide, ni naide, Eta puta puta bai. Eh, eztzen uta despéro, eh. Ni manekini. Wow. Ni ere wine, wine. a ber, ke o xogusto ja nitzala? Bai. Oso xondo, o sea, hostia que... o sea, ni sacubate. ni o sa policiakin eh? o sea, eh? <laughs> da es, sa patino, eh. Baña, a mi batite kontuz, baldimaka su. Hernia de jato. Baldimaka su, erortze zoru pelbikoa. Baldin badakazu. E, pff, jo que se. Eh? O sea, urtiak. <laughs> kontuz. Kontuz. Igual... Ez bade zu aurretik entrenatu, orduan niko mendatzeiot, hostiak ematen bukatu nahi duenari, entzun dizut, hasi ja. Asi gero gorputzak ez dizu ondo guzten. Eta bukatze zu oso ondo emozionalki, baino, pues, kon problemitas. Ez dakizu, yeah. Gizu. apatean trokateritiz, yeah. eh, orduan, Hasi hostiak lehen bailen, saspiunteko Bailen. No. ikus lehorrentzat. Vale. Asi ja, asi Jo, asi ja. Eta ja. bada, pues mari domingi, eh? Asi porque gero gorputzak... Ba, ez da gainera, intzabaldin bada mari domingi, ba, igual definituko. Zer barkatu? Defendatu gingo dela. Intza bat. Hori da. Ah, claro, claro, claro. Ba, es, intza tuta, eh, Oago, cilto, zu, la, wik, ez, intza ja beste legu batzuta. Dago. Bueno, por cierto, esan dituzu la Wikipedian ez zauden antzazlanak komentatu dituzu, doiten dituzu urte, bi urtetan. Eh? eh Zeintzuk? Ba, aipatu dituzu beste guzti. Ah, ez zaudenak. Ez zaudenak, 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 De, claro. Eta hori duz, usuaz, ah, txampaina bezala ez da intza. Hemen digora. Hemen digora. Ta. Bapatean bi urtetan. Pa, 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 pa. Bueno, bueno. Bai. Zaki zu nola posten da izan. Laber beste bi urteak. Xuxukotik xuxukada. Xuxukotik xuxukada. Bua, hori izango zan, gozan, eh, puf, eh, bueno. kriston ilusien gozian. Benetan, eh? Beste de jaldi bat. <laughs> eh, xixukari hau txajarri <laughs> nahi dios. o, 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 tenian, eh, Pokemon, es Pokemon, es Doraemon da, oi, es? Barkatu, Mei. Doraemon, eh, gizaki, oza, sea, animali humanoetan, izan zaitez, que? Asimil. Eh, eh, ba, akizu zein jarroko nioke gustora eta bat dator eh, boxeoaren akin eta nene. Oh! Badakizu, oh! zintxaneko oh, da, nene. Zintxaneko persona ya e, bere e, per per peluchari, eh, gortak ematen dizkio. Unxi formako eh, peluchari. Bai. Vale. vale. berriro ere, jo, me, o sea, jo, jobei... ne, jo behar da. Jo Eta igual... Jobe. Ya está. Aurrera ingo du, edo... Bueno, tani gero pinguinoak ina izango izuet, zoru pelbiko alena ipatu dut, jazta, honekin buk, bukatzet. Daude bideo joko bat, oza, sea, zoru pelbiko abereleko anjateko, niko hau azkagi, eh, pinguino bat, zu zonda bat jartzei zuelo hankatartian, zuko iestututa, pinguinoak, iraman behar dezu, menditon torran gora, eta bai. bera. Hore, medikoan. Hori, osakidetza daka, makina. <laughs> Ta que jo jakina iba izue, eh? pues, juno. <laughs> Bueno, joko pelbikoa. Pidió joko pelbikoa. Barkatu, igual lontas esta. Wow. Es que, es Ay, bueno, urrengo batean ara, nahi bat ez, eh? Magma mia bakarrizketa, nola, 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 eh, umbral, oa bertan. He venido a hablar de mi libro. Zuek en esta kizue referentzia. Bai, bai, Vale, bai, bai, bai. Bai, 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 hor. Eta bai, pinguino bat, hola, nik pidió joko bat jolastu bet, aluarekin, bai. Naiz aluer bat, eh? hori bai dela alua zerbitzatzea. Hori e, bai dela. Eta honekin jazta. Eta jaztam. jazta. E, jazta, intzaren txikitako argazkia. argazkia, saltuko dugu. <risa> <risa> e, iguali, igualita, igualita. <risa> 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 ai, intza. Uau. <laughs> wow. Begira aurpegia. <laughs> Nahi det, wikipediakoan, nere wikipedian argazkia bateratzen. <laughs> <laughs> ai, ai, oso politzeu Wow, baina daukat so, aurpegi. Eta ilea, eh? Eta elegante, bai, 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 bai. Elegante, elegante, bai, bai. Total. Osa, gatzen da, intza, etxe baten barruan atzean dauka kuna bat, Meretxea? edo, bai. erropa oso hondia jantzita, Nola, <laughs> oso tente aurrera begira. Gerriko bat, gizontzar baten gerriko bat susto horpegia en plan, emendik <laughs> atera nasa zuen, mesedez. Nik ez dizuet ez dakit bollera baino, lesbiana puntu da bat. Aaaaaa! Edurne! Lortu dek! Ez que du... Lesbiana Bilbo! <laughs> lesbiana, de lesbiana de Bilbo. Lesbiana de Bilbo. Bai, con camis. Bai, bai, da. Bye, bye, da. Bye, bye. Pistada, Está en pollera <laughs> Bueno, hola, sin más. Egon bat, en el tema de que lesbiana mote y buruzco. Está aquí, bat. Bai, con berriro. eta <laughs> es que es un requeta ni Bueno, también aquí, en dugu. Y puse esa ya autorregua que a punto eusen. Eta urrengo maten de gongo gara. Os ondo, vale. es que recasco torcegatik de noi. Mucho un Eta hori. Mila eskerrintza. Zuei, oso ondo pasabe. Mila eskerrintza. <laughs>